Murrizketen aurrean, beraz, alternatiba badago, eraldaketa soziala eta burujabetza. Azken urteotan, PSOE eta PP-ren gobernu espainiarrak murrizketak eta erreforma ugari inposatu dizkigute, ezinbesteko egoerak ematen direnaren aitzakiapean, eta burutu dituzte burututakoak eredu ekonomiko eta sozialaren inguruko eztabaida saihestuz. Bada, EH Bilduren ustez, murrizketaren inguruko hausnarketa orokorra egin behar da. Eta irakurketa partzialak, egiteak, arazoaren dimentsio benetakoa eskutatzen baitu. Horrela bada, lehenik eta behin, murrizketa hauen zergatiaz eta testu inguruaz hausnarketa egitea ezinbestekoa iruditzen zaigu. Eta beraz, puntu labur batzuetan kokatuko gaituzte. Krisi orokorrean pairatzen ari gara, ez dago inolako zalantzarik, eta bai herri bezala, eta bai herritar bezala, azpimarratu behar. Estatu espainiarren krisia, sakonagoa eta bortitzagoa bihurtu den neurrian, bankuen zorra, zorikak emandako agindupean, estatuari ezarri dizion baldintzetatik, lehenetsi arazi diete, zorroiek kitatu beharra. Eta zorroiek kitatu beharraren behar horretatik sortu da, ondorioz, herritarrengan, langileengan bizkarreratu behar izatea zor hori. Eta beraz, zerbitzu publikoa, zerbitzu sozialak eta behar beharrezko dien zerbitzuen gastuak murriztera. Eta horretarako, inolako lotxarik ez dute duki, ukiezinak diren konstituzioaren arauak artikuloei begira jartzeko. Zehazki, 135. artikuloa, konstituziokoa, aldatzera jo zuten PSOE eta PP-ek justu hortikan baliatu ahal izateko murrizketa horiek, baliatu ahal izateko gastu horiek, herritarrenak ziren gastu horiek. Eta PP eta PSOE-ren baietzarekin, EAJ-ren abstentzioarekin eman zen konstituzioaren aldaketa hori. Justu helburu bakarrarekin, bankuen zor publiko hori ordaintzeko lehentasuna ezartzeko helburuarekin. Beraz horrek gastuak eta derrigor murriztu araztera eraman ditu. Beraz, eredu sozioekonomiko liberal honetatik argi daukagu bankuak lehenesten direla eta sektore publikoa ahuldu egiten direla. Gastu publiko soziala murriztu eta bi ondorio nagusi dituenak. Batetik hiritarrei ematen zaien zerbitzu kalitatea okertu egiten da eta langile publikoen baldintzak argi eta garbi baita ere okertu egiten dira. Eta beraz, krisi honetara ekarri gaituen politika neoliberal hau eta bere mesedetan lan egiten duten Alderdi Popularra, Partido Sozialista eta Alderdi Jeltzale alderdiak, hauek dira arduradun nagusiak egoera honetara iristeko. Eta era berean, larriagoa dena ere, esango badugu, krisia ekarri gaituen bide berdina sakontzea baino ez dutena proposatzen. Bada, PP-ren gobernuaren erabaki ekonomikoak ondorio politikoak ere baditu. Katalunia eta Euskal Herriaren buru jabetza, subiranotasuna, inoiz baino biziago dagoen momentu honetan, Café para Todos, autonomia estatu eredua, berai ere jasanezina bihurtu zaie, eta ondorioz, zentralizazio bortitzera, zentralizazio gordinerako basati prozesu bat abian jarri dute. Izan ere, gauza bat, izan behar dugu argi. Madrilen hartutako erabakiak Euskal Herrian indarrean jartzeko derrigortasuna burujabetzarik ez dugulako. Gertatzen da, argi dago. Eta hori xe da, Madrilek hartutako erabakiak inposatzeko arrazoia. Estaturik ez izatearen ajeak, nonbait dira hauek. Bada, horrek aldera bat egitera gara matza eza. Honako hau, egun dugun marko juridiko politikoak hiritar bezala ditugun eskubideak defendatu eta bermatzeko balio aldu. Ba, Madrilek bere estatu politika inposatu ahaldigula konturatu gara bintzat, bai lan erreforman edo langile publikoen lan baldintzetan edo hezkuntza legean, esan beharrik ez dago, autonomismoa agortuta dagoela. Guztiz agortuta.
estatu propioa behar dugula. Eta Euskal Herritarren interesa bermatzeko tresnak behar ditugula. Eta tresna horiek, ikusi besterik ez dago, autonomiak ustez eman zizkigun hainbat tresna, duela adibidez, orain dela gutxi ikusi duguna hezkuntzakoa bera, bada, igitai azpiti pasatzen dute, eta argi ikusten da, benetako eskumenak, benetako tresnak, estatu propioak baino ezin dizkigula eman. Murrizketak, neurri inposatuak, dekretuak, gure herria garatzeko politika propioa bultzatzeko lehen mailako mugak dira. Azken helburua zentralizazioa eta gure erabakitzeko ahalmenak murriztea baitira. Estatuaren aginduen menpean beti. Murrizketen aferaren inguruan dagoen eztabaida politikoa ezin astoratu, ezin zokoratu, atzeratu liteke. Atzean dagoena izan ere eskumena, burujabetza eta borondate politikoen inguruko eztabaida eta erabakiak hartzeko ahalmena baita daude. Eragile politiko, sozialak, sindikalak eta instituzionalak posizio argia azaldu behar dugu horren aurrean. Eta baita ere, horiek dituzten ondoren aurrean. Euskal Herria marko berri bat behar du beraz. Berria eta berehalakoa. Premiazkoa delako. Austeritatearen izenean, inposatzen ari zaizkigu neurriak jada, ondorio sozial larriak ekarri dizkigu. Etxegabetzeak, alegia etxeak lapurtu eta herritarrak kalegorrian bideltzea. Edo langabezia tasa jasan ezin, alegia langileak gupiari gabe kaleratzea. Babes sozialeko laguntzak, murrizketak, pobreziari ateak parez pare zabalduz. Oroar langileen eskubideak urratzen ari dira etengabe. Gazteak eta emakumeak krisiaren lehen biktimak sortatzen ari dira. Neurriak etengabea dira. Ba, guztion artean eta egin behar diogu aurre, eta EH Bilduk horri guztiari argi dago aurre egingo diola, izan ere, kontrakoaz konbentzitzen saiatu diren arren, ez da egitea, alternatibarik ez dagoela. Egiten ari diren murrizketak ideologikoa dira, bai Partidu Popularra, PSOEk eta EAJak, privatizazioan oinarritutako beren eredu sozioekonomikoa indartzeko erabiltzen ari dira murrizketak. Eta guk ez dugu murrizketarik nahi, nola ba. Ezko borobila esaten diegu neurri, erreforma eta dekretazo hauei guztiei. Inposatuak direlako guk erabaki ez ditugulako, eta bereziki injustuak eta krudelak direlako. Eta horiek euskal gizarteari zerbitzu sozialen erabiltzailei eta langilei ez eragiteko lan egingo dugu. Eta hori da gure konpromisoan, eta horrela izango da kudeatzen ditugun erakundeetan. Alternatiba beraz, argi eta garbi izan dugu, badagoela, eraldaketa soziala eta buruk jabetzatik. Eta alternatiba hau, herritarrekin parte hartu asmoz, partekatu asmoz, hitzaldi ziklo bat abiatuko dugu, ostegun honetatik bertatik aurrera, hori da aurkeztu nahi duguna, hausnarketa egin dugu, baina mendik aurrera honi zabalkundea nola egin aurkesten ari dizueguna da hain justu eragilekin jada harremanak izan baditugu, atxebildotik, bildotik, amaiurretik, baina herritarrekin ere izan ditugu, eta guztiekin bat, benetan alternatiba badagoela, eta eredu sozioekonomiko berri horretan hausnarketa egiteko, eztabaidatzeko, konpartitzeko, informazioa zabaltzeko, herri-zarri, eskualdez-eskualde, Euskal Herriko lau herrialdeetan asteontatik bertatik aurrera antolatzen ari ditugu, oraindik ere noski. Eta horren helburua da legegintzaldi hau bera erabiltzea eredu sozioekonomikoaren atal guztiak eta eztabaidatzeko, baina ez hori bakarrik, herri bakoitzak edo eskualde bakoitzak dituen bere arazo edo kezka zehatzak beraiek ere lantzeko ere erabilina ditugu hitzaldi dinamikoak izango dianak, laburrak eta batez ere parte hartzaileak, herritarrak eta eragileak beraiek ere gurekin instituzioetatik egiten dugun lanarekin konpartitzeko. Beraz, hautsi nahi da instituzioetatik herritarren gana ohiturazko komunikazio lerro hori, soilik ematearena, informazioa eman eta agintzearena, baizik eta arekin nolabaiteko eztabaida jaso, eztabaidatu, ekarpenak egin, ideia jaso eta neurriak ere zeintzuk izan daitezkeen arakatzeko. Beraz, hori da aste honetan
hasiera eman diegun hitzaldi sortari, ildo hori landuko dugu, atalka, eta eredu sozioekonomikoa orokorrean ere hartuko duena. Lehenengoa ostegun hontan bertan dugu, ostegun hontan bertan izango da Durangon, eta gaia zehazki etxegabetzeekin lotua izango da, ikusten duzuen bezala eredu sozioekonomikoekin guztiz lotura duena, baina zehazki gai jakin bati heltzen diona. Bi arloak, gai zehatzak eta eredua bera ere landuko ditugu elkar artean. Eta beraz, esate dizuet, urtarrila otsailekoak jada lotzen ari ditugu, baina helburua da legegintzaldi osoan ere halako langintza batean hastea hitzaldi dinamikoen bidez.